Saio hau Nafarroako Gobernuak diruz lagundu du. Gaurkoan Ardanaz herrira hurbildu gara. Hemendik Izagamendia igoko dugu. Izagamendiak 1371 metro dituen mendia da eta Izagaondoko haranean aurkitzen da. Iruin herritik 21 kilometrotara. Hemendik Ardanazeko iturri honetatik izango da gure abia puntua. Eta guztira 7,5 kilometro egingo ditugu joan eta etorri. Ibilbidea tontorreraino eta buelta berdina izango da. Eta guztira 700 metro desnibel positibo egingo ditugu. Beraz, hemendik iturri honetatik eta pista batetik hasiz burutuko dugu gure ibilbidea. Bagoaz. Beno laguno, gaurko eguneko iragarpenak nahiko bero ematen dute. Horregatik, gure ibilbidearekin hasi baino lehen iturrian ura beteko dugu. Hemengo ura fresko dago gainera. Beraz, gure motxila oraino bete eta gure ibilbidearekin hasiko gara. Beno laguno, orain, pista utzi eta bidezidor batetik sartuko gara. Hasieran herritik kartel txiki batzu jarraitu ditugu, Izaga ipintzen dutenak, eta bertan kilometroak ere ipintzen ditu. Hemendik, tontorrera, San Miguel Baseliza bisitatzeko aukera izango dugu. Eta noski, eguraldia ikusten duzuenez, oso eguzkitzu. Poliki-poliki bagoaz bidezidorrean sartzera eta badiduri baita, hori, itzalpean sartuko garela. Bagoaz. Izaga mendia, Izagaondoan aurkitzen den 1371 metroko garaiera duen mendia da. Iruñarritik kilometro gutxitara aurkitzen da eta bertatik Pirinoetako mendi nagusiak ikus daitezke. Ibilbidea Ardanatzerrian hasiko dugu, baina erreta zein zuatzutik ere, igotzeko aukera dago. Guztira, joan etorria, 9 kilometro aterako zaizkigu, eta pista batetik hasiz, eta bidezidorretara pasatuz, tontorrera heltzeko minutu gutxitara San Miguel Baselizarekin topatuko gara. Izaga, Nafarroako mendi esanguratsua da. Ez bakarrik bere altueragatik, baita bere gainetik ikus eta disfrutatu daitezkeen panoramika ikaragarringatik ere. Ibilbide erraza eta laburra da. Asteko edozein egunetan egiteko gomendagarria. Eta Untziti eta Izagaondoa bailerak ezagutzeko aukera ezin hobea.
Izaga mendiak, 1300 pasata metro ditu, eta oso bista polita izugarria ditu. Hemendik posible da, ba, Pirinioetako, haren gailurratik, Pirinioetako menditontorrak behatzea ikustea. Hementxe, nire atzekaldean, ikus dezakezue ipar mendebaldeko Izagako bista. Hementxe, bai haitzak, bai basoak, eta bere Izaga ondoko bista berezia atzeman dezakezue. Gaur, saiatuko gara, hemen inguruan, Izagaren inguruan, bizitzen diren animalia eta landarediaren pixkat berezitasunak ikusten. Espero dugu, bisitatxoa gustatzea. Inguruan, hau izango litzateke paisaia tipikoa. Soroak, larreak, batez ere zerealekin, garai hontan hasten ari direla horitzen. Hementxe, Izaga ondoan, badaukagu olako paisaia, non maldek bere izten dituzte, bai basoak goiko partean, gehien bat aritzak, eta maldeen beran edo baiaren beko aldeetan garia izaten ohi dugu. Inguratzen dira nekazaritza bertan bera gelditu diren beste eremu batzuekin, hortxe atzekaldean ikus dezakegun adibide bat alegia. Nekazaritza pixkat bertan bera geratzen denean, maldatxua delako edo eta aholako produziorik ez dagoenean, askotan, bai landarediak zein animaliak joaten dira, eta hortxe egiten dituzte edo ateatzen hasten dira. Hortan datza pixkat zonalde honen bioaniztasuna. Baditugula zonalde landutak eta zonalde landugabeak. Ikusiko ditugu adibide bat. Lekutan ere, baina hemen atzekaldean dakagun pizkat berezitasun bat. Hor, poste elektrikoa ikusten duzuen lekuan, fijatzen bazarete, baditu olako funda edo aisladore gorri batzuk. Askotan, plastikozkoak edo PVC-koak izaten ohi dira. Eta horiek dira, pizkat korronte elektrikoa, pizkat pasatzen den lekutikan, egazti, batez ere harrapari handien, pixkat elektrokuzioa pixkat saihesteko. Zergatik jatzen dira horrela? Korronte elektrikoa kabletatik dator, eta askotan egazti hauek erabiltzen dituzte postea, pixkat egoteadero gisa. Hortikan, bai xaguak, bai sugeak, eta haien presa diren edo mugitzen diren lekutikan ikusteko leku aproposa dira, hortikan jartzeko. Zer gertatzen da? Askotan, haien ara presa ikusi dutenean, egoak irekitzen dituztenean, ukitzen dituzte aldi berean bi kable. Hori gertatzen denean, hanka edo bi egoekin korrontea pasatzen zaie, eta bereak egiten du. Horrela, aisladoria hauek egiten dutena da korronte pasatzen den lekutik
pixka eta islatu eta saiesten dute animalia hauen elektrokuzioa. Oso importantea da eta bai mundu mailan, bai Europa mailan, holako ardura pixkat gero eta importanteagoa dela ikusten ari da. Hortxe baditugu harrapari batzuk, arranoak, belatzak, zapelatzak eta bestelakoak askotan erabiltzen dituztela holako posteak eta zergatik izan behar dugu arazo bat, garapena eta animalien konserbazioa, bapiskat erronka hori posible badugu, bapiskat lortzea. Honen bidez, guk korronte elektrikoa daukagu eta animaliak ez dira hiltzen. Beraz, fijatzen zaretenean, leku hauek edo struktura hauek askotan jartzen dira eta askotan ikusten dugu ez dauden lekutan posible dela behan harrapariren bat geratzea. Hortan, deitzen dugu bat bi zenbakira, larri aldietarako zenbakia eta abisua ematen badugu, Nafar gobernuko teknikariak pasatuko dira eta esango diete enpresa elektrikoetara pizkatori aislatatu dezaten. Eta agian puntu beltz, hola, hilketako puntu beltz bat gutxiago izango dugu gure herrialdean. Ea denen artean lortzen dugu gero eta gure garapena animalien konserbazioarekin pixkat eremu hori erronka hori lortzeko ez. Gaur, Izagondoa baiaran gaude, eta Izagondoa baita ere udalerria da, eta herri ezberdinak lotzen dituen udalerri honetan, oraintxe bertan Lizarraga herrian gaude. Herri hauetatik pasatzen zen garai batean Erdi Aroan galtzada edo garrantzia handiko bide bat, Pirinetatik Urrotz irira iristen zena, eta berriz Urrotzen lotzen zen. Lumbier eta Pirinetatik etortzen ziren beste bideak, baita Iruña aldera joatzen zen bidea, eta kasu honetan Urrotzetik Kanpanas aldera gaten zen bidea. Izarragondo udalerriak gaur egun 178 biztanle ditu. Berez, hemen aurkitzen ditugun herriak herri txikiak dira. Kasu honetan, Lizarragako herrian aurkitzen ditugu bizpilu lau etxe, baina bai egia da etxe ederrak direla. Ia Erdi Aroko eraikinak, gehienak 16. mendekoak. Kontutan izanda, zenolako garrantzia zaukan hemen, bai hemendik pasatzen zen errepidea, eta baita hemen baiara zabal honetan Erdi Aroan batez ere ogia edo garia lantzen zenez, oraindik landa eremuan gaude. Ondare arkitektonikoa alde batera utzita, hemen bertan aurkitzen ditugu Lizarragako arizti eder bat, eta hemen ondoan baita daukagu Izaga mendia edo Izaga harria.
Gure ibilbidearen abia puntua, hemen ipintzen duen bezala, Ardanatz izan da. Baina ikusten duzuenez, beste bi herritatik ere igo daitegi Izagamendira, Erreta eta Zuatzutik, zehazki. Hauek, justo, beste aldetik ateratzen dira, eta gu Ardanatzetik etorri gara. Hemendik ikusten duzuenera gora, Izagamendia gora. Berda? Bagoaz aurrera. Iritsi gara San Miguel baselizara, Izagan dagoen baseliza. Ikusten duzuen bezala hemen atzean daukagu. Nahiko baseliza handia da. Eta egia esan, hemendik ikusgarriko bistak ditugu. Hemen lehena Elomendi mendia, zehazki. Atzean Pirinioak ere ikusteko aukera daukagu. Baina oraindik ez gara iritsi gure tontorrera. Hemendik kilometro bat falta zaigu dena aldapan gora dena. Eta aurkituko dugu gure buzoia dena. Bagoaz gora. Metroen ostean eta 940 metro desnibel positiboaren ostean, hemen txegaude. Ibilbidean zehar, denetarik izan dugu. Urjauziak, basoen, tanbarne egon gara, pagadiak ikusten, goian ere baseliza ikusteko aukera izan dugu. Denetarik. Eguraldean ere, denetarik izan dugu. Oso kaskarra hasi da eguna, baina poliki-poliki eguzkia atera da. Eta baseliza ikusteko aukera izan dugu. Baita urtegitik ere bai. Behintzat hemen ja, bukatu dugu gure bilbidea eta bukatu dugu Mendaur mendiaren bide osoa. Hurrengo arte. Aromatikoak, genistak eta adibidez hemen atzek aldean ditugun beste landare parasituak, kolore gorriztakoak eta beste landaren energiak zurgatzen dituztenak. Ere mutxikitxo batean, orain udaberri erdialdean, landare desente ikusi ditugu Izagondoko bide bazterretik pixkaraz fijatzen bagara. Ondoako errekatxo baten barruan iaia.
Untziti ibaiko eta Elortz ibaiko adar bat dena, gero Argaibaira hurbilduko dena. Ez dakigu Nafarroa mailan zen olako garrantzia duen gure sare hidrologikoaren garrantzia edo gure faunaren barnean. Agian badakigu paisaia eta nekazaritzan funtsezkoa direla, baina sekulako garrantzia dauka gure faunarentzat. Ez dakigu zenbat, baina badu. Azken finean, denok ezagutzen ditugu Nafarroa mailan, edo Estatu mailan, edo Europa mailan, zeintzuk diren leku esanguratsuenak, edo parke naturalak, edo nazionalak. Aldiz, Euskal Herriko edozein lekutan, aurki ditzakegu edozein eremutan, pixkat, begia egina badaukagu, edota jakin dezakegu nola behiratu. Haien animalia basati bereziak gure etxen ondoan. Zigatzen bagara hemen, adibidez, errekatxo ontan, agian hirugarren mailako erreka dena, eta, bueno, aztarna batzuk ikusi ditzakegu, adibidez. Ez ditugu hemen jarri, baizik eta aurkitu ditugu karramarro hauek, janak, seinaleko karramarroa da, seinale ditzen zaio, honekin hemen doakan markaren gatik. Eta ikus dezakegunez, ale nahiko handia da, bere tamaina importantea zela. Eta, bueno, Nafarroan gehien bat atutzen ditugu bi karramarro espezie, badirela hause, seinaleko karramarroa eta gorria edo amerikarra. Horria, pixkat, haren pintzat, estuagoa dira, omenak zabalagoa dira. Eta, bueno, inguratu egin dute gure ohiko karramarroa. Hau seinalekoa, aurki dezakegu batez ere harria, harriko zorua daukaten erreketan. Eta aldiz, amerikarra, aurki dezakegu pixkat, distinezko edo lokatzezko ondoan dakaten ibaietan. Hemen txe, espezia ikusi dugu, baina beste espezie baten adierazgarria dira jan duten metodologia edo bere harrapakariaren arabera. Hau bada, igarabaren aztarna, bai? Igarabek, bat ipa jaten dute karramarroen buztanak, eta adibidez, bizoi europarra izango balitz, segurazki hortz edo adinen seinale ikusiko genukela. Asko daude, beraz, hemen ditan igaraba bizi da, eta pentsa mundu mailan edo Nafarroa mailan, zen horako bioa anistazuna dakagun, hemen txe, iaia izagalduaren eta izagamendiaren alboan biziketen da ugaztun xerebe hauekin. Oraintxe bertan, Petrus Museum museoan gaude, eta berez izena hemendik dator, ezta? Petrus. Petrus da Erdi Aroan, hemengo elizetan lan egin zuen maisua, argintzan egiten zen maisua, eta gaur egun ezagutzen ditugu bai berak egindako kapitelak, eta baita igual bera ez, baina bai bere eskola edo bere lagunak, bere jarraitzaleak egindako lanak hemen bertako Izagondoan batez ere aurkitzen ditugun elize erromanikoetan. Orain dela urte batzuk, 2012an, Izagondoa Baiara elkartea sortu zuten, eta elkarteak orain dela 5 urte museo hau eraiki edo moldatu zuten. Berez, oraintxe bertan gauden etxea, 17. mendeko eraikin bat da, eta orduan elkarteak batez ere alde batetik berreskuratu nahi izan ditu
hemen bertan aurkitzen ditugun, elizeetan aurkitzen ditugun bai kapitelak, baita atariak edo portadak, hori alde batetik, bezaldetik baita berreskuratzen ari dira bertako ondarea, ondare etnografikoa. Alde batetik ondarea zaintzeko, baita ere, nolabait ere, ba, holako ateraldi edo turismora begira, baita bertako baiararen promozioa egiteko. Oraintxe bertan, gela hontan, aurkitzen ditugu hainbat kapitel, hainbat harri landutak daudenak, batzuk erdi arokoak, originalak, hainbat elizetetik eta berreskuratu egin dituzten harriak, beste batzuk replikak dira, ba hemen ikusten ditugu adibidez, inguruko herrietan aurkitzen ditugu eliz erromanikoetan batez ere 13. mendeko harri landuak, gehienak Petrus maisuarekin lotura daukatenak, eta baita elkarteak gaur egun aktibitate edo ekitaldi ezberdinak egiten ditu. Alde batetik bai bisita gidatuak, noski baita ere museoa, museo hau ja maiatzatik aintzin irekita dago, batez ere taldeentzat eta erreserbarekin ere posible dute museoa ikustea. Bisitaz gain, baita ba, itzaldiak, baita liburuak ere egiten dituzte, argitaratzen dituzte. Hemen adibidez, daukagu ba, elkarteak argitaratu duen liburu bat. Eta, erran bezala, ekitaldi guzti hauek alde batetik da bai bertako ondare arkitektonikoa, artistikoa eta baita etnografikoa berreskuratzeko, zaintzeko, ezagunen azteko, eta baita elkarteak nahi duena ere da ba, hemengo turismoa bultzatu, batez ere jakinda hemengo baiarak zenolako ondareak dituen, bai naturalak eta baita kulturalak ere. Eta etxearen patio txiki batean, garai batean hemen bai zerriak eta edukitzen zituzten, baina gaur egun berriz ba, patioa ja, erabat garbitu ondoren, aurkitzen ditugu hainbat jarri edo estela diskoideoak. Estela hauek ba, batzuk naiz eta erdi arokoak ez izan, beti ere errepikatzen dituzte gutxi gora bera erdi aroan aurkitzen ditugun irudiak, alde batetik bai gurutzeak, eta baita olako irudi geometrikoak. Hemengo gela hontan berriz, aurkitzen ditugu batez ere ba, nekazal lanabesak, hemen txai baitugu hainbat uztarri adibidez, baitugu bi uztarri, eta hirugarren bat, hau batez ere, hau mahastiak eta lantzeko erabiltzen zena. Azken finean, hemen zonalde hontan, garia edo gia ezezik, baita ere, mahastiak lantzen ziren, ardoa egiten zen, nahiz eta gaur egun ja erabat desagertutak egon.
Eta ja, museoa ikusi ondoren, bai aipatu behar dugu, nola maiatzetik irailera bisita guiatuak egiten dituzte, batez ere igandeetan, baita badaude bi bisita, bat ameketan eta bestia ja eguerdiko amabietan, eta baita badago telefono zenbaki bat, ba, non eta erreserbak ere egiten aldiren. Iritsi gara gure gaurko tontorrera, 1.361 metro dituena, Izaga mendira. Ardanatz herritik 4,5 kilometro atera zaizkigu, 700 desnibel positibarekin gutxi gora bera. Pista batetik hasi eta gero bide sidorren artean, poliki-poliki baselizara hildu gara. Eta baselizatik hemen tontorrera kilometro bat besterik ez daukagu, hori bai dena aldapan gora da. Benetan hemendik ditugun bistak ikaragarrizkoak dira. Asteko hemen atzean Alaitz mendilerroa geratzen da, eta ondoan Eromendi mendia daukagu. Iruñerria hemendik ere zehatz mehatz ikusi dezakegu. Agoitzo aldeare bai eta Itoiz urtegi hemen argi eta garbi, eta Pirineoak zer esanik ez. Gainera gaurko eguzkiarekin bikain ikusten dira tontor gehienak. Beno, besterik gabe, orain hemendik Benazko bidea geratzen zaigu. Ura edan, hidratatu, eguzkiarekin izerritu dugulako, zeo zer jan eta Berazko bidari ekingo diogu. Bagoaz aurrera! Lagunok, metro batzuk geratzen zaizkigu herrira heltzeko, eta hemendik tontorra ikusi dezakegu, baita baseliza ere. Guztiran 4,5 kilometro igo ditugu eta jaitsiera berdina izan denez, ba hori 9 kilometro atera zaizkigu. Ibilbidea oso polita izan da, eta hemen herri bukaeran kontatuko dizuet zelako ibilbidea eta eguraldia izan dugun. Bagoaz! Iritsi gara gure gaurko helmugara. Gaurkoan Izaga mendia igo dugu. 1.361 metro dituen mendia. Lehen esan dugun bezala, Izaga ondoan aurkitzen da. Abia puntuak hiru izan daitezke, hemendik Ardanatzetik, baina baita Erreta edo Zuhatzu herritik ere bai. Hemendik atera, pista hartu eta bidoi sidorren barna, baselizara iristeko aukera izan dugu. Bertatik kilometro batera daukagu tontorra. Ikuspegiak ederrak handitan. Elomendi, Arangoiti, Pirineoak, Itoiz urtegia, Agoitz, egia esan, Iruñerria,
denetarik ikusteko aukera izan dugu. Gainera, gaurko eguraldia bikaina izan dugu. Ibilbide hau nahiko gomendagarria da familiekin egiteko, igandean ibilaldi polit bat egiteko eta inguru hau Izagaondoa ezagutzeko. Besterik gabe, hurrengoan elkartuko gara elkar. Mendira igotzen ari garenean, baditugu ibarren artean olako makaldiak. Hementxe ura jaitsi egiten da eta hezetasun horrek ematen dio makalei garatzeko aukera. Hemendik pixkat aurrerago ja vegetazio aldatu egingo da eta ariztia izango dugu. Ariztia bada Izaga mendiaren pixkat zuhaitz mota eta baso mota pixkat adierazgarriena. Hementxe apurka-apurka landaredi hori aldatzen joango da. Azkenaldiko zuteak egin zuten ariztia honen garapena pixkat nahiko berrituta edo ez oso zaharra izatea. Baditugu gutxi gorabehera adin berdineko baso eta zuhaitz mota. Pixkanaka igotzen garen bitartean pixkat urritu egiten dira eta bukaeran larrekin amaitzeko. Begi biztan dakazute Izagaren menditontorra eta nola bide honetatik, herritik abiatzen gara, basoetatik eta zuhaizketatik igarotzen dugu eta iaia menditontorrean ja larrea ditugu eta bista ikaragarri polita izaten dugu bai Pirinioetatik zein Izagaondoko bailaretatik. Hurbil zaitezte, denbora dakazutenean, Nafarroko bailara polita honetara, pixkat haren naturaz gozatzeko. Mil esker eta hurrengora arte. Lizarragatik atera gara eta oraintxe bertan Urroz hirian gaude. Urroz hiria edo Urroz bila baita ere garai batean Izagaondoako Urroz deitzen omen zuten, oraindik gaur egun adineko jendea horrela deitzen dute eta hemen aurkitzen dugu olako plaza erraldoi bat, Nafarroako bigarren plaza handiena. Urroz gurutza bidean kokatuta dago. Hemen gurutzatzen dira hainbat errepide, hainbat bide, batez ere Erdiaroan, Pirinioetatik etortzen ziren bideak, baita ere Iruñarantz joaten ziren bideak, Kanpanas aldera, Irunberri aldera, eta horregatik hemen elkartzen ziren ez nekazariak bakarrik, baizik eta baita merkatariak, hainbat produktu eta garraiatzen zuten merkatariak, eta herri honek eskubidea zaukan merkatuak eta feriak egiteko gaur egun bezala. Horregatik, herrian aurkitzen dugu horrelako plaza erraldoia. Thank you.
Erran bezala, Urroz herriak, Erdi Aroan, merkatuak eta feriak egiteko eskubideak eskuratu zituen, eta hementxe bertan, plazaren iskin batean, frontoiaren gibreko aldean, Errolaren harria aurkitzen dugu. Harria handi bat, eta hementxe izten zituzten merkatariak, beren tratuak eta beren negozioak, batez ere, ba, udazkenean, hazienda ferian, ba, behiak, ardiak eta saltzen zituztenean. Eta hementxe, Urrozko plazan, bukatzen dugu gaurko saioa. Bertze bat arte. Saio hau Nafarroako gobernuak diruz lagundu du.